Bartzelonarekin konektatuta gara, Ainhoa Marzol dugu Bartzelonatik gurekin zuzenean, baina Madrilera ere ireki behar dugu lehiotxoa. Joan den astean Benidorm telesaia estrenatu zuten A3 Playerren, eta bere sortzailea Jon de la Cuesta, euskalduna dugu, Laister, gurekin izango da bigarren kafean. Hala ere, ura agurtu aurretik, Benidorm telesaia horren trailerra edo horrera pentsoa edo ekarri dugu, gurera. Sale el buzón de voz todo el rato. Mira, vuelos. Alicante. ¿Que se la ha perdido este en Alicante? Estoy buscando a esta chica que vivía aquí hace unos 30 años. En Alicante no, en Benidorm. Puede estar cometiendo una locura ahora mismo. Ese lo más loco que hace es bañarse sin hacer la digestión. Déjate de flores, moñas, hombre. Tato. Aquí, en el corazón. Vamos en tu coche, que es el que menos consume. Oye, tu historia me ha llegado al corazón, macho. ¿Conoces a María Miranda? Muevo unos hilitos y te digo yo que la encontramos. Por los cauces legales, tal vez no. Y los ilegales, hay que pagarlos. He conocido a un vasco y ha venido a Benidorm a reencontrarse con su primer amor. Si te pones unas extensiones, te digo. Hombre, que eso es una tapa de libro. Forrao. Supongo que por conocerle tampoco pasa nada. María Miranda. No me puedo creer que estemos todos juntos otra vez. La gente que más quiero en mi vida. ¿Pensáis quedaros mucho aquí en Benidorm o qué? Bueno, estos son más de aquí que María Jesús y su acordeón. Me van a pillar. Neni, hemos venido a jugar. Esango dugu Jon de la Cuesta ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua dela, eta ondoren Madrilen gidoigintza ikasketak egin zituela. Ikasketak amaitu ondoren ere Madrilen geratu zen, eta ez dakigu bueltarik izango ote duen. Euskal Herrian mi querido Klikowskiren gidoian lan egindakoa da, naiz eta bere lehen lanak Los Serrano telesailan egin zituen. Orduz geroztik hainbat film labur zen telesaietan aritu da lanean. Azken aldian Scam edo Estoy Vivo bezalako lanetan aritu den. Baita denbora luzez Águila Rojan telesailan. Berak sortutako Benidorm joan den astean estrenatu zuen A3 Mediak esan da bezala, ekoizle, sortzaile eta gidoi taldeko burua ere bada. Eta prest dugu gurekin Jon de la Cuesta. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zuke ezagutzen zenituen Ortxeuingam eta egin ditugun bestelako erreferentziak, seriegilea bai, baina seriezalea ere bazarela pentsatzen dugu, ez da, Jon? Bai, noski. Behar iaia, bestela lan egiteko. Erreferentziak eta... Ikusi ez eta hortan lan egin arraro xamarra izan ditzateke. Bai. Bueno, querido Klikowski, Los Serrano, horiek aipatu ditugu eta hor, humoretik. Beste kasu batzutan, 17. mendeko kontuetan murgilduta ere ibili zara. Gidoilari bezala, ez daukazu akaso toki konkretu bat, enkasilatzen ez zara erresa, baina hori akaso ona da, ez? Estilo desberdinei heltzeko gaitasun hori edo merkatuak ere aukera hori ematea, ez beti giro berdinetan aritzea, ez? Nik uste hona dela, bai. Egia esan, bai, Águila Roja, bazidui drama o abenturazko zeo zertzela, baina humorea ere bazuen. Gutxi gora bera, eskamek gutxiago, baina denek izan dute olako humore puntuak izan dituzte. Baina, bai, askotan gertatzen da, serie batzuetarako lana bilatzen edo, hori, kurrikuluma ikusita, baina ez dakazu komedia gehiagirik, o ez dezu komedian lan egin, jendari gertatzen zaio, nik zorta aukidet, Los Serranotikan etortzen, azkenean jendeak justo komediakin nolabait bateratzen zaitu, baina bai, gertatzen da normalean. Madrid inguruan aspaldi, Jon, ia karrera amaitu zenuenetik, edo behintzate gidoigintza ikasketak amaitu zenituenetik. Zoritxarez Euskal Herrian fikzioko izpen gehiegi ere, ez da, eta azken urtetan gero eta gutxiago. Kanpora jotzea, batzutan iaia beharrezkoa izaten da, ez, eta kaso zubitxo hori, etxerako bueltatxo hori momentu puntualetan egitea, ez? Bai, ni egia esan asko gustatuko ditzakeak itzultzea edo gutxienez hori Euskal Herrian hobete berentzako zer idaztea edo egitea, beharko genuke, nik uste dut euskarazko telesaien bat, jendea badirudi beti hori filmin o Netflixen eta beste plataformetan jartzen duten guztia ikusten degula eta badirudi beti atzerrikoa dela, etxean ere egin dezakegula erakustea ona litzateke, egia esan. Ni Madriden jarraitu dut batez ere zorte handia eduki dudalako. Ikasketak amaitu bezain pronto, hori Los Serrano hasi nintzen, eta Los Serranotikan Águila Rojara zuzenean, urte asko izan ziren Águila Rojan,
pentsatu ere ez ditut egin nahi, baina uste 6 o 7 izan ziala. Eta Los Serranon? Los Serranon azkenengo 3 hartu nituen. Nola oroitzen duzu garaiura, Los Serranorena? Nik adibidez kariño handiz. Bai, ni baita ere. Bueno, baita ere. Osa, nire lehengo lana gainera, bai, lagun handia ditut ordundikan. Benidorren adibidez, Fernando San Cristóbal, nerekin seria sortu duen beste bat, Los Serrano ezagutu nuen, eta ordundikan lankida geha, lagunak, bai. Esan, 2004, 2005. Jepa, garai haiek, Garai haiek hori da. Sandorrate kariño askorekin, nik esango nuke gidoi haien zatitxo batzuk edo buruan dozkadala oraindik, ez dakit, behin, etxeko lan batzutan, zenbat tarratuko luke ibilgailu batek 20 kilometro orduko abiaduran Madriletik, eta horrelako batean erantzuten dieze izeinek, ez da iristen, motorrak gripatzeu, gripa motorrak! Eta horrelako gozak oso buruan dozkat oraindik, eta bazen giro batzuk onak, barrasko iten genuen. Bueno, beste giro batean, baino humoretik esan dezakegu, Benidorme, traza hori hartzen zaio bintzat, ez da? Bai. Humorea seguro. Gero saiatu ingea behintzat ere maitasun pixkatu ikitzia eta momentu batzuetan unkigarria izatea. Jendea ere beti modu positibo batean, beti modu optimista batean, baina hori dramatxo pixkat egotea ere, sentimendu pixkat egotea saiatu gara. Ni uste gutxura bela lortu dugula, esan. Zeharrera izan du? Esan nahi noa? Gidoilarian puntutikan, errexagoa da drama puntu horiek sartzea edo humore momentuak sortzea? Galera, mitiko eta zaila. Egia esan, nik uste batzuetan drama egiteko badirudi bideak sortuagoak daudela. Beti poliziako bat, seri poliziako bat egiteko edo thriller bat egiteko badirudi, zerreo ere saiatu eta truño bat egin dezakezu. Baina badirudi bideak eginagoa dagoela, ez? Osa, dituela idazteko edo ekoizteko moduak draman normalean dira finkoagoa bezala. Gero, eta komedia, azkenean humorea hain da desberdina eta oso guzti. Bakoitzari gustatzen zaionakin dijoan uste gehiago, drama baino. Dena den Benidor, arlo horretan Benidor komedia da, baina ez da hain txiste komedia. Orduan, ez dugu euki hori batzuetan eszenaren bat txistak sartu behar hori ez, eta deno artean hori bildu eta esan, nola jarriko ditugu minutu honetan 5 txiste, ez dugu eduki horretarako beharra. Historioa zertan oinarritzen da, entzun dugu maitasun baten bila dijoala, Benidorrera. Xabier Zurita Durangon bizi den notarioa da, eta batean minbizia duela zatiote. 3 hilabete hiltze dezkiola. Bezan da bere bizitasoan oso notario, karratua. Notarioa zan, eta bizi izan da beti bide zuzenetikan, ez? Bide zuzenetikan, bezain izatera, lana, lehengo asko ikatzi, eta gero lana. Lana eta lana. Eta batan ikusten du bizitza askoetatik lehen diola. Eta oso polit gogoratzen duen garai bat izan zen Benidorrera juten estudio bidaietan, eta orduan, ara juten da, han ezagutu zuen bere lehen maitasun hori berreskuratzea. Iristerakoan ezagutzen duela pentsatzen du, baina ez. Diruak endu nahi den beste tipa da. Ufa! Horre, Jon, A3 Mediak astero, kapitulo bat, atal bat kaleratzen du, publikatzen du. Bigarrena izan zen igande hontan, zeharrera ari zarete izaten, ze sentsazio beti izatena, ez? Lehenengo arekin eta batez ere bigarrenarekin ja pixka tendentzia markatu nahien ibili, eta ze esan dizuete, nola ari zarete bizitzen? Bagia esan, A3 Median izan da, ez dago hain datu zehatzik.
ez dago audientzia estudiarla datuak ez dira hurrengo gunean ateratzen, Antena 3ek bai biltzen dituela, baina ez dizkigu ere esaten hurrengo gunean, o tendentziak ikustea nahiago ditu. Harrera, orduan daukagun ikuspuntua da jendeak izan duen harrera, eta nik uste orokorrean gustatzen ari dela. Ez du jende gehiagik ikusi, egia da Tresmediak ezak, Tresmedia Blarierrek oraindik ez duela jende asko ordaintzen, baina iristen zaiguna behintzat ona da. Gaur egun ere sare sozialek sekulako garrantzia dute hortan, ez? Sare sozialetan ere izaten duen eragin hori neurtuko duzu edo behintzat gertutik jarraitu. Bai, gertutik jarraitzen dugu eta batzutan ere horrekin burua galdu. Baina egia da sare sozialak azkenean ere nik askotan jartzen adibidea da, nire ustez behintzat sare sozialak dira futbol zelai batetako aulkin bat bi. Gero beste mundu guzti hori, audientzia den beste mundu hori ez dago Twitterren, ez dago sare sozialetan. Ez da beti berdina, ikusten zaituen jendeak eta sare sozialetan zure telesari buruz aritzen den jendea, ez? Jon, konfinamendu asteko justu amaitu zenuten zuek rodajea, ez dakit bizpahiru egun lehenago edo, oso justugatik salbatu dezue historia hau? Bai, esan bai. Izan genuen urteko sortea. Aste azkenan amaitu genuen, eta larun batean izan zen konfinamendua. Orduan, bai, sortatu genuen, horri esker estrenatu gabe izan dugu. Ez dela, amaitu gabe estrenatuko genuen, o agian orain berriz hasi zaite Benidormera juten, antzeri amaitzeko, oso zaila izan zen. Bueno, Jon de la Cuesta, eskertzen dizugu pilo bat, gurekin tartetxo hartu izana, eta batez ere, zorterik honen opa dizugu, Benidormenekin, ea bigarren denboraldi hori ere eristen den, juten zareten gauzi jarraipen ematen, eta hau ezpada ere, beste proiektuetan ere gertutik jarraituko zaitugu, eta ja fitxatuta gure bigarren kaferako. Eskerrik asko. Eta aurrengoan Euskal Herrian. Hori da. Tolosan. Eta zuri Ainhoa Marzol datorren aster arte ere agurtuko zaitugu. Datorren aster arte. Aber ikusten dugun katz. Noiz bai. Agur.